egunon, Euskal Herria, San Ferminak, Yasmin. Bai, egunon nagore, San Ferminak nabaritzen da giroa, gaur uztailak 6 dugu Iruñeko karriketan, euripean bai, baina bueno, honek ez digu kenduko beste aiteko gogorik, ezta? Tanta zuri gorria dia, bi urte daramatzagu egun honen zai, azkenean iritsi da, hemen gaude. Zuriz goitxik bera, zapia oraindik hemen, zen minutu gutxi falta dira, Bai, 12ak hasi dire hemen Iruñean momentu hortan, udaletxe plazan ikusi dugu bete-betea, bandera batzuk ja sartu dire, ikusi dugu presoen bandera, ikurriña, eta nabaritzen dugu ja giroa ari dela peska berotzen. Zupa duzu gogoa? Bai, eta hori, minutu gutxi falta dianez, hemen utziko dugu konexioa, eta bueltan kontako dizuegu ze dagoen hemen dikana aurrera, ez? Bai. Agoaz? Bai, bagoaz, venga, tori gurekin. Gora, bi urteren andora, el día está ezer.